elkarrizketa digitalen atal honetara, konfinamenduarekin jarraituz pixka bat, gaurkoan, bueno, gure eskalatzailerik ezagunenak, Euskal Herriak eman dituen bi eskalatzailerik ezagunenetako bi izango ditugu gaurkoan. Lehenik, ikerretaneko, zemu zaudete, onur harrapatu zaitu zegu? Kaixo, unai, kaixo, oso, no. Bueno, kokatu egin beharko dugu, nun zaudete, esateko, Gasteizen edo? Bueno, orain txe bertan unai, Mallorca gaude, harrapatu gintuen justu konfinamenduaren hasiera irlara etortzen. Orduan badakizue residentzia bikoitzarekin gabizela orain txe bertan, alde batetik pasatzen dugu denbora asko Gasteizen, beste aldetik baitare Mallorca nahikotxo, eta beste guztia munduan zehar. Baina orain txe bertan konfinamendua Mallorcan harrapatuta. Bueno, baina biak ez daudete etxe berdinean, ez Iker? Ez hori da, ez. Bizi gara, bueno, ez gara bizi urrun, eneko gehi minututara bizi da, beste herri baten, ninago palmatik gertu, hiru kilometrotara, herri txiki baten, baina hori, ia ezin ikusi, justo ja egun hauetan, iriki diguti pista bat konfinamendua, fase batean gaude eta ja Mallorca irla osoan uzten digute mugitzea, baina bueno, uzten digute mugitzea, dakiguna, elkartzeko eta garagardoak hartzeko, orduan kirola egiteko ez gara elkartu orain dikar. Bueno, orain arte, nola eraman duzute pixka konfinamendua? Bueno, alizan dugun bezala, ez? Konfinamenduaren hasieran jendea esaten zigun, ba, guziur gizartea baino prestatuago geundela horrelako gauzak eramaten gure espedizion gatik, ez? Batxutan eguraldik azkarra etortzen denean horrelakoak bizitzen duzu. Espedizio asko egin ditugu, 1989 urtetik, ona, orduan bai, ohituta zaude, baina motivazioa guztiz ezberdina da. Eta beste aldetik baita ere, kontutan hartu behar da, gu gaudela dituta, mendira juten, ia egunero. Orduan, egia esan da, kostatu zaigu eramatea, bueno, eta kostatzen ari du, horrein ikan. Bestela, Iker, irla nola dago, ze egoeratan dago? Bueno, egoera, bueno, lasaitu da, ez, sartu gara pase batean, posibilgu kotxea mugitzea irla osotik, baina esan dudana, ez, mugitzea da, ba, bueno, familia bizitatzeko, edo zerbait hartzeko, edo zintabarmetan, ez, puntan, kirola egiteko, ba, bueno, ordutegi denetakaten ordutegiarekin, zeiretatik amarretara, eta gero gauean, ez, ba, bueno, sortxiketatik amaiketara, ez, hortan berdin gabiltza. Bueno, azkeneko bi aste hoetan ja, pixkat, bueno, azkeneko aste honetan ez, entenatzeko aukerare izan dezute, kanpora ateratzeko eta hori, baina ordurarteko denbora hori, bestela nola pasa dezute? Ikusi dugu sarreetan eta asko mugitu zaretela, kirolen, bueno, alpinistekin, eskalatzaileekin, zuen eskutati pasa gira, Bakarro Soria, Edurne Pasaban, Simone Moro, gutxi gora bera, zerretik hasi zineten, nolako gauzak egiten? Bueno, imaginazio pizkal bota behar genion, ez? Ni usto gure identitatearen gauza handi badala. Beti gaude pizkal reinventatzen, gure gure reinventatzen. Eta kasu horretan, ba, ikusi genuen jendea beharko zuela motivazioa, ez? Oso zaila zen jende guztia etxean eukitzea, eta zu esan genuen, bueno, ezin gara atera, zehiatuko gara jendearekin zuzenean entrenatzen, hau imaginatu nahi. Osa, zu komunikabide baten zaudete, ez, berrian, osa, imaginatu berrian orain dela maru urte horrelakorik, ez, osa, guztiz pentsa ezina. Baina gauza kaldatu dira, gauza berritu dira, eta kapaz ginen, barrolako zuzen bat egiteko zuzenean jendearekin entrenatzen, edo kaso horretan esan dezu bezala, speaking pow bezalako programa bat egiteko, ez, eta elkarrizketatu ditugu jende asko, ezagutzen dugu jendea, orduan, nistut elkarrizketak oso polita akatera direla, oso freskoak, ez, jendea ezagutzen gaituelako baitare. Eta, bueno, jarretuko dugu pizkatxo bat baitare, horrein dikan ez gara honetatik atera. Ez, horrein dikan, pentsatzen dut zehungo gara horrein dikan. Iker, bestela, entrenatzeko eta nola moldatu zeate etxean egon zareten denbora hortan? Bueno, ez da izan guzti, bueno, oso erreza, ez, nire kasuan errezagoa izan da, ze ni, bueno, netan hemen Mallorcan montauta, etxean, garajean, rokodromo txiki bat, eta posibili nulor bentsate, ba, bueno, pizka bat entrenatu, gero beren euken pizka posibilitatea aukera ateratxiko pizka bat korrita egitera, nizatu da mesala jazterra egiten, baina euken terreno txiki bat, posibili nuen duen, ba, bueno, ordu bat pasa bueltak ematen, ez, bukatzen nuen mareatuta,
baina posible nuen egitea. Orduan ez da egonain gaizki, baina neko kontatuko dizue, eneko uste dut pista bat txartu egon dela, beretxea pista txikiagoa da, eta uste dut sufritu dula ni baino pista bat gehiago. Eso, neneko da bota. Nere kasuan rodioa jarri nuen, jarri nion bizekletari, bueno, ez nuka rodiorik, lortu nuen, azkenean Gasteizen badoka rodioa, bueno, Euskal Herriko guraldiagatik, ez? Azkenean neguan askotan jartzen diote rodioa eta aritzen ez pelikula bat ikuste. Bi ordu rodioan nagoen bitartean. Baina Mallorca eguraldia asko sobeagoa da, orduan ez nuen behar rodio bat izatea. Eta pasatu dituen lehenengo astean, ero moduan rodioa bilatzen. Eta ikusi nuenean ezin eskoa zala, zuzenean igo nuen zare sozialetara esateko rodio bat behar nuela. Eta modu horretan lortu nuen rodio bat. Alde horretan, alde horretatik aerobikoa posible nuen egitea, bizikletaren bitartez, eta gero badaukat etxean potro bat dominadak eta flexioak egiteko, eta horrela ibili naiz, goizean goza bat eta arratsaldean beste bat. Bueno, hain ja azkeneko 10 egunetan ez gutxi gorara mendira pixkat ateratzeko aukera badaukagu, asko aldatu da zuen entrenamendua geroztikan? Bueno, pizkatxo bat bai, ez, behintzat aukera hori aire freskoa, bueno, hartzeko eta bai, bintzate, joder, gorputzaren txako, osasunaren txako onagarria da, ez, ateratzea, mendira jutea, bintzat, korrikak eta hemen etxe ondoa, baina, bueno, bizi gara justo mendian, orduan aukera izan dugu eta eskertu da, ez, baita, txirrina hartzea, ateratzea, baina, bueno, ez duguna lortu orain dikanda eskalatzea, ez, eta da nahi duguna lortzea, ez, haber usten diguten, ba, bueno, eskalatzea, ez, eta, espero dugu, laizte giztea aukera hori. Bueno, aste honetan ikusi desareetan egin dezutela aldarri antzeko bat ez, mendira ateratzeko, ez ateratzeko horrekin, tabernetara bai, baina mendira ez, nola ikusten ez dut ezuk egoera hori? Bueno, ikusi bat ezu, jarraitu bat ezu pizkatu gure bilbidea, normalian ez gara eizitzen dan jendea, ez? Gauzak esaten ditugu, pentsatzen ditugunean. Bueltak ematen dizkiogu, eta buelta asko eman ondoren esate ditugu, ez? Hasi ginen konfinamendua jendeari eskatzen responsabilitate pizka, gehien bat esaten jendea ez zuela egin behar horrelako inoiz egin ez duen eskalada bat, edo mountain bikeekin jeitsi inoiz jeitsi zuen ibilbide batetik, osea hori izan gure responsabilitate eskaera, ez? Azken finbaten, ez zuen inora jun, gehien bat diogun beranduago konfiatu gintuztelako guzti hori etxean zuzenean, zer egin barit, ez? Eta gero konfinamendua horrela jundala eta ba ikusi degunean gizartea pizkat ateratzea behar zuela, ba zuzenean eskatu dugu. Gure ikuspuntutik, baino ez gara osasun espertoak, gure ikuspuntutik asko sobeagoa izango zen konfinamendu guztia, gure ustez jendeari ariketa pizkat, kanpoan ariketa pizkat egitea, lehenengo momentutik utxiko bazioten, ez? Gure aldetik uste dugu hori oso garantzitsua dela, konfinamendu bat eraman alizateko, eta guztia debekatuta egon da lehenengo momentutik, ez? Eta gizarterako eta gehien bat bururako eta gorputxarako, ez dakit gomendagarriena izan dan. Baina, bueno, ez dakit. Azkenean erabakiak zailak ziren, horrela hartu dira, baina egia da baitaren beste herrialde batzutan ez direla erabakiak hain zorrotxak hartu. Bueno, hartutako erabakiak aipatu zueneko, aurten gorako helburuak ere baina, zehaztute izango zen dituzten pentsatzen dut, iazko urteko, bueno, urte arrakastatxo hori eta gero ez, hamar bide berri irekitzeko apera izan zenuten, Patagonian, Himalaian, Perun, Norvegian ere bai, aurten gorako zientzia miskazuen asmoak? Bueno, prinsipioz, espinzio, nahikotxo genituen buruan, orain txe bertan ja egon barri nien prestatzen berriro Ego Amerikara juteko, Perura bueltatu barri nien, hor genituen buru asko ja buruan. Hori zen prinsipioz, orain txe bertan egin beharrekoa, fiskalenago egonak izan behar ginen ja Marruko zen, ezin izan da, orain txe Perukoa ezingo da, eta ja fiskal buru aldatu dugu, eta, bueno, pentsatzen dugu haber, posible izaten dugun proiekturen bat egitea, ba, bueno, peninsulatik, ez, Pirineoetan, Picos d'Europaetan, zerbait egitea, orain txibertan ilburua da, lortzea, etxetikan ateratzea eta eskalatzea, ez, ez dugu ez da ilburu lan zehatzik, nahi dugu, ba, bueno, aukera izatea eskalatzeko,
ateratzeko eta pizka bat aski izateko, ez? Eta printzipioz gero ja proiektuak etorriko dira, baina printzipioz espedizio guztiak, gero uda eta gero etortzen zirenak, oraingoz denak kantelatuta dago. Iaz izan zen sekulako urtea, eta urten ez dakit ez da nola pasako dugun, ez? Ez dira momentu honak gure txako. Bueno, penintxu da ipatu ez du bantxe bertan, Iker. Pentsatzen ez du daran ezingo ez dutela kanpora atera edo? Printzipioz ez dut uste. Ikusita nola dijoan asuntoa, orain dikan ezin dugula ez da mendira jun. Hemen etxe ondoan ez dut ikusten. Hemen irla, bueno, konparatzen dut zuen Mallorca, bueno, Alemanak hasi dira eskatzen, ja, nahi dutela torri irlara, eguzkia hartzera, datorren astean, eta ez dakigu, utziko dieten edo, ja usten bat diete, ba, bueno, pizka bat, irri farra sartuko zaregu zen, gu izin gara, ia, ara, etxetik anatera, eta igual, nola dirua da azkenean, igual usten diete, ez, etortzea, irlara, eta gu izin gara atera, ez, ez dakit, ez da nola bukatuko dena hau, ez, baina, bueno, hola, ikusten dut nik. Bueno, elkarrizketa ja amaitzen nahi gara, konturatzeko pasaria hemen denbora pixka pasatzeko, biekin egitea gehiago kostatzen delako. Nola imaginatzen dezute etorkizuneko eskalada? Bi galdetzen dizuet, Etorkizuneko eskalada, ba ez daki, ez daki, bolo, ikusi behar, ez? Lehenengoa da, osasun kontua, ez? Haber kontu virus hau pasatzen dugun, eta hortik aurrera ikusi behar, azkenengo urteotan gero tarazo gehiago izan ditugu baita ere, eskalatzaile gehienak, mendira junalizateko, ez? Administrazioarekin arazo handiak izan ditugu, Mallorcan izugarria da, Euskal Herria dezain beste, gauzak itxeiten direlako nahiko ondo, administrazio eta ekologista eta eskalatzaileen artean, baina hementxe nahiko gaizki dago asuntoa, eta gauzak ez dira oberako jungo, ez? Ekologista korriente handi bat dago oraintxe bertan, gure aldetik korriente hori apoiatzen dugu, mendizalea gara, baina beste aldetik ez dugu nahi eskusa moduan, gure aktibidea eskusa moduan jartzea eta guztia debekatzea. Gauzak itxegin behar dira eta espero dugu denborarekin gauzak itxeingo direla eta tarte bat bilatuko dugula guztion artean. Bueno, agurtu baino ero, galdetzea aztu zeidan gauza bat ez? 2008an, Olimpiak Jokoak jokatzen baziren, eskalada lehenbizikoz bertan egotekoa zen, ez dakizuek oso aldekoa zeaten edo aurkakoa zeaten, zuen iritzioa nahi duke bintzat, Iker? Bueno, ez gara kontrakoak ez da, ez? Olimpiadetan ondo iritzen zaigu, jende gazte asko oso enfokatuta dago hortxe, motibatutak Olimpiadekin, ulertzen dugu baita, ez? Bueno, Olimpiada dira. Baina gu etortzen gara beste nizut beste generazio batetik eta mendia ikusten dugu beste ikuspuntu batetik, ez? Guri gutzen zaituna da mendia, ez? Esate baterako. Eta orain txe bertan eskalada, kompetizioko eskalada, eta beste, esan dezaket, beste arlo bat, beste mundu bat, ez? Ja ez daka, ia ezer ikusirik mendiarekin, ez? Orduan, gu jorratzen duguna da mendia, ez? Gutzen zaituna dira esplorazioa, espedizioak, ezer, bueno, mundua ikustea eta, bueno, zaiatzea, eskalatzea, ez, hortxe dago natura, eta guztien zaigu hortxe jutea, ez, eta, ez dakit, entrenatzea inbeste rokodromo batean egoteko, iruditzen zaigu gehiago, ez dakit, beste kirol bat bezala, ez, gimnastak egiten dutena, edo beste mundu bat, ez, baina, bueno, hortxe dago, nahi dutenak, bueno, hortikan jorratu, ba, bueno, oso aldean entzako aukera hona da, ekarriko du, ba, bueno, mendian ekarriko du, ba, bueno, igual profesional gehiago iristen direla eskaladatik bizitzera, baina ere ekarriko ditu gauzak ez direnak ainoonak, ez? Gure mundura, kompetizio gehiago, orain dikan, ez dakit beste balore batzuk, ez? Eta hortan, ba, bueno, ez gaude igual guztize ados, baina, bueno, onartu behar da, ez? Korronte pila bat daude, eta, bueno, ez dakit, no mukatuko dugun, baina hortxe dago, eta nizut datorren urtean ospatuko direla azkenean, eta jendea hortxe dago, ez, horretarako prestatzen, eta, ba, bueno, nahi duena prestatu horretarako, ba, oso ondo, ez, baina gu uste dut beste irlo batetik jarraituko dugula. Bueno, ba, beste digabe, eskerrak eman, beste behin, gurekin hain ondo portatzea gatikan, aukera hoa ematea gatikan, eta animo, mendi gutxian mendian ikusiko garela eta, eskerrik asko. Mila eskerrak, eta besarka hondi bat berriako jende guztiari.